Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Urre eta Lur saio honetara. Gaurko saioa frutarbolen inguruan eginen dugu eta horretarako lehenbiziko atalean Donestebera joanen gara eta bertan Lander sagasetarekin bere sagasti batean ea nola heldu den aurtengo sagarra ikusiko dugu, ea sagasteak loretan dauden eta baita ere badakizue, bera ere kibiekin aritzen dela lanean, bera kontatuko digu eguraldiak ze ondoriak izan dituen kibi landaketatan eta ondotik Dona Mariatik edo Donestebetik Labaien aldera joanen gara eta bertan Juan Gamiorekin, Zubialde Patxaketan, berarekin ere solastuko gara nola joan den aurtengo denboraldia, salmentaren denboraldia eta pixka bat ere nola ikusten duen etorkizuna. Saioaren hasieran esan bezala gaurko honetan lehenbiziko atalean Donestebe aldera etorri gara eta hemen Donesteben sagasti batean gaude, badakizue Kibisat enpresa, Kibi Bibekin, Baztan Bidasoako Kibi enpresa, orain dela urte kuadrilla bat diversifikatu zutela, kibiak koizteaz gain, sagastiekin hasi ziren lanean, gu sagasti batean gaude eta gurekin Lander sagaseta dugu, bertako nagusietako bat. Eta Lander, hementxe gaude itzaletan, itzala baldin bada seinale eguzkia badela, baina goiz aldean ez zen bera hondirik, ez? Ez, nahiko aste tristia damagu, egunero zero inguru gabiltza argiztian, eta bai, fresko, gabak hotzak izaten nahi dira apirileko hilabete honetan. Hori da, zuek, ezakit konkretuko orain dela zenbat urte erabaki zenuten, kibiak koizteaz gain, diversifikatzen altzen utela eta pixo bat denborak bat etortzen zirela, bat bukatu eta besteak lan egiteko, noiz hasi zineten sagastiekin? Orai dela 10 urte, 2010 urtean landatu genuen, hemen ondoan dugun sagasti hau, eta hemen 6 hektarea landatu genituen orduan, eta gero 2016an egin genuen bigarren fase bat, hor gainkaldean beste 9 hektarea. Orduan denetara sagasti honek 15 hektari inguru ditu, baina orai produkzioan tope esateko moduan hau izango zen, 6 hektareako partea. Bai, eta kibiekin hektare kuadrilla ere, ez? Bai, kibiekin beste 16 hektarea ditugu elkartean, 8 hektarean ere lehengusua Josebak eta beste 8 hektarean nik eramaten dituztenak. Bai, hori da. Eta azkenean badakigu, kibia eta sagarra bi fruta dire, baina biak desberdinak, eta urtengo urtea, egia esan, otxai alde hortan ja pixkot epel xamarretik hasi zuen ja urtia, ez? Bai, urtengo neguan oso pozik ginen, zeren negua oso hon egin du, fruta arbolendako, hotza bere garaian egin zuen, negu berri ondotikan hor izan duzien 2 aste oso hotzak, oso egoera honak frutarbolendako, behar dituen hotz ordu guztiak kunplitu dituen garai hartan, eta gero otsailako hilabete eta horri zen oso epela eta temperatura honekin, eta hor arbolak naturak ulertu zuen negua pasazela eta hasi zian behin ere baino kasik hilabete balenago mugitzen, hostoa eta broteak ateratzen, eta horregia beldur pixkat eman zigun, zeren oraindik martxoa eta apirila hortxe zeuden, ez? Eta baina arbola hasi zen tope oso goiz mugitzen. Gero martxoko hilabete nahiko ongi joan da azkenera arte, hor azkenean hasi ziren lehenbiziko izotza batzuk, eta gero apirilan oso urte, hilabete kaskarra egin du. Izotz handiak egin ditu, luzeak behintzat, 7-8 egunez segido, eta horrek bakalte egin dio. Azkenean oso goiz hasi ziren frutarbolak, orai asko ralentizatu da, oso mantxotu da protazioa, eta mantxotu baino gehiago kibian adibidez bakalte handiak eta produkzio asko galdu dugu aurten. Hori da, ez, kibia pixkotan txintzen da, ez, sagarrondoa baino lehenagotik mugitzen da igual, ez, eta ondorio txarragoak. Sagarrondoa baino igual 15 egun edo 3 aste lehenago mugitzen da, eta orai harrapatu dituen izotza hauek, brote guztia
idortu dindu, esateko moduan, eta horrek dakarke aurtengo produkzioa. Oso produkzio polita heldu zen gainera, ez kantitate handia, baina ongi sakabanatuta, eta dena, esateko baditugu partzelak, 180 galdu dugunak, bakarri, arbol baten azpian edo babesean dauden eskinak salbatu dira, baina raso-rasoan dauden puskak, erabat errein dira. Bestalde, sagarra nik uste salbatuko den, zeren temperatura ez da temperatura gogorretara jetxi, -1 izan dugu, hemen Narbarte Donezte inguruan, temperatura txikiena, eta nik uste horrek sagarraren loreari ez dion afektatuko. Baina kibiaren dako nahiko izan du da. Naturarekin lan egitea edo naturaren esperun lan egitea hori dutxarra, ez? Azkenean eguralderi begira eta etxean gaudenak edo ikustezu gauaz preskatu hor mainen du, eta baina zuek zaudetenak hemen lanean, kezka handia azkenean, ez? Pena handi eman digu eta errabi ere porque aurtengo neguan lanak tiempo itea lortu genuen, eta nahiko produkzio polita ikusten zela duzen, eta oso optimista gauden eta konten gauden kibiarekin, baina azkenean gaba batean ez, azkenean gaba baino gehiago izan du dira, badoesten ondotik, eta horrek, esaten den bezala hortzak estutu eta aurrera egin beharko dugu, hemen ez dago besterik. Aurtengoa horrela beharko du. Egia esan, 10 urte, plantazionea hau sagartea holandatu zenutela, eta ez duzu izan urterik, bietan urte polite izan duenik, ez? Kibita eta sagarretan, ez? Eta urten ere, Egia esan, ez dute biak kointziditu urte polit batean, batak arazoak baldin bazituen, beste igual portatu inda, eta pixkat hor apoio izan dugu, eta urten ere, esperantza horrekin gaude, sagarraren produkzioak irriparre pixkot ateratzen digun aurten eta pixkot apoiatzen algaren sagarrean, baina gure ilusioa biek batera ongi ematea, oraindik ez dugu ezagutu horrelakorik. Sagazte hau ere esan kostatu zaio, ez? Hoi da, arazo positiboa azkenen etorkizunerako, baina momentuan 10 urte pasa ditugu produkzio handiak atera gabe. Urte bat izan duzen hola nahiko polita, baina beste guztia asko jetxi dira produkzioak. Berez arbolak indar handia du eta ez da errendituz produkzio ematera. Aurten da lehendabizik urte hola loraketa potente bat ikusten digula. Eta, esperantza badugu lorearen erdia ere geratzen bada frutarako, nahiko produkzio polita izango dela. 10 urte dira, hemendik gora normalena izango zen, arbola pixkat errenditzea, kalmatzea eta beste dinamika batean sartzea produkzioan, eta esperantza horrekin gaude, eta nik uste oraingoz behintzat ikusten dena positiboa da. 10 hektare hauetan barietate desberdinak dituzu, ez? Behar bada konturatu zarete barietataren bat, guen jakinki ez dela ongi heldu, ez dela ongi hartu, edo ikusten da? 6 barietate ditugu lehendabiziko fase honetan, dira euskal bariedadeak, urtebi txiki, urtebi handia, txarlaka, mozolua, goikoetxe eta moko bariedadeak deitzen dienak. 6 bariedade horietatik orain arte, 2 bariedade ditugu orain arte asko eman ez dutenak. Moko bariedadea adibidez eta urtebi handi bariedadeak. Moko bariedadea da oso bariedade espeziala, hasieratik oso arbol vertikalak ematen ditu adarrak, eta lanerako nahiko zaila da lehendabiziko urtetan. Gero behin fruta ematen hasten denean, erabat aldatzen da, kalmatzen da, adarrak irekitzen dira, eta handik aurrera beste dinamika batean sartzen da. Baina oraindik dago lehendabiziko fase horretan. Aurten da lehendabiziko aldia loretan fuerte ikusi eta ematen du fruta jatzen hasiena. Bariedade goizena da ere lehenago hasten da besteak baino, eta ez da errez beste bariedadekin kointziditzea lodaketan. Aurten beste 2 bariedadek, txalaka, eta gero floribunda batzuk ere sartzen ditugu, noiz behinka lore asko izateko eta polinizazioan laguntzeko, eta horiekin kointziditu du, eta nik uste, nahiko ongi bideo honetik guazen. Oraindik ez naiz atrebitzen asko esaten, hemendik hilabete batera ikusiko dugu zenbat fruta gelditzen den loraketa honen ondotik. Eta hori ikusi dugu, bariedade espezial bat bezala lanerako. Adibidez, bigarren fasean beste modu batean eraman genuen gaztetatik, hemengo esperientzia genulata, eta han lehenago hasten nahi da fruta ematen, hemengo lehendabiziko fase honetan. Baina hori da esperientziarekin ikasten dien gauzak, eta urteak behar dira hori dena ikasteko. 10 hektare hemen, goitxuko bigarren fasean esan duzu 6, ez? Hemen 6 eta han goian 9. 6 eta han 9. 10 urte hasi ginela.
sagastiarekin. Ez dakit hango hektariatan ere varietate berak landatu dituzue? Han bi variedadekin egin genuen apostua gehien bat, 9 hektariatik dira 4 hektarea moko eta beste 4 urtebi txiki. Sagardotegi munduan asko maite dituzten bi variedade, moko eta urtebi txiki. Eta gero beste hektarea bat landatu genuen hemen inguruko bertako variedade bat, Narbarteko gorria. Ez zegoen bater esperientziarik horrekin, baina nire partez ilusio zegoen bertako variedade bat jartzeko eta Eta egia da, baina arte ditugun sensazio oso onak direla. Arbola berez adarrak oso irekiak ematen ditu, errez manejatzeko arbolak imaketan eta hori. Eta gero, fruta ematen sartzen diren arbolak urtero ematen dute. Ez dauka bezeria hondirik. Eta gero da oso variedade azidoa esaten dute sagardotegikoak, nik ez dut ja hor asko ulertzen, baina beste sagardoak korregitzeko eta historia gustatzen zaiote sagar hori. Eta ikusten nahi gara, hor pixkaten ikuste azertatu genuen horrekin ere bai, postu txiki horrekin eta pozik. Hori da, azkenean zuek sagarra koizten duzue, sagardorako, sagardotegietarako, eta azkenean hori da ez, Euskal Herri mailan sagardo dexente edaten da, txotx denboraldiak arrakasta handi izaten du, nahiz azken 2 urte hauetan pandemia dela medio guztiz kontrakoa izan du da, baina beharrezkoa dire, ez? Sagardotegiek behar dute ere, bertako sagastiak eta bertako varietatekin, bereek ere bertako sagardo izateko, ez? Bai, gaur egun apostu handi egin dute, hor Gipuzkoaldeko sagardotegi handiak, bertako sagarrari garrantzia handiago bat ematen, hor denominazio bat atera zuten, Euskal Sagardoa, gu indikan Nafarrokoak ez gaude hor sartuta erabat, baina modu berean lan egiten dugu, variedade berdina ditugu, eta ni konfiantza daukat, azkenean urrengo urtetan, azkenean da papeleo administrazio problemak eta korregituko diren problema horiek, eta sartuko garen. Baina, ulertzen dut bidea hori dela, eta azkenean bertako variedadei garrantzi ematea, eta beraiek esaten dute eta ikusten dugu, probatu dugu, beste karakteristika batzuk ematen diotela sagardoari ere, bai. Bertako sagardoa jendeari gustatzen zaio, hemengo sagarrakin indako sagardua, bide horretatik joan nahi dugu. Egia da, bertako variedadeak ez direla igual kanpokoak, frantziakoak eta asturiasko bezain produktibo, asko estudiatu beharra dago, haindikan polinizazio temarekin, hemengo variedadeak hobekiago ikasi, baina badaude proiektuak martxan jarrita unibertsitatean eta hemengo variedadeak hobekiago genetikoki hobekiago ikasteko, estudiatzeko eta etorkizunean nik uste mejorak izango diren. Aurtengo urte honetan, orain ja sagastia polita ikusten dugu, loretan, pixo lasaitua, lana da batzetik ere, ez? Ez egite kasu honetan kimaketa lana hauniz tokatu zaizue egitea, edo ez nolako sasoi izan da? Ez, gure adibidez, sagasti honetan kimaketa gutxi egin dugu azkeneko urtean, nahi genulako arbola nekatu. Porque indarrean dagoen arbol bat, egurrak entzen badiogu, berriro ere egur gehiago ematen du, bere indarra nomai lehertu behar duelako. Eta orduan azkeneko urte hauetan egin dugun teknika guztiak izan du dira, arbola berez nekatzera. Orduan izango dira 2 urtek kimaketa askorik eman ez diogula, ongarriak ere ez ditugu azkeneko 4 urtetan apenas eman, eta nik uste, aurten erakusten nahi den errenditzen nahi dela arbola, frutara, eta hemendik aurrera berritzen hasiko era beste tratamentu batzuk egiten, baina konfirmatzen bada produkzioa daukala. Bai, gero hemen Nafarroan ere Euskal Herri mailan, ezetasun handia izaten da, nozbait ere seguru hasiko du berriz ere euria eta ez du geratuko bolada luze batean ere, eta ezagit horren aurka eritasunik ezartzeko sagarrak nola borrokatzen duzue? Tratamentuak ematen dizkigu beti kontrolatzen joaten gara, fungizidak, eta gu ez dugu aipatu, baina ekologikoki ekoizten dugu, eta orduan beti ekologian barruan, sistema ekologikoen barruan onartuta dauden produktuak, eta horiek dutena dira efektua oso mantsoa egiten dutena, eta orduan aurretik, jun behar dugu beti problemaren aurretik, baina euria garai honetan, lore denboran euri asko egiten badu, problema izaten da, lore asko galdu egiten da, baina garai honetan suerte izaten da, eta hemendik aurrera euria sartzen badu, betzion kalterik egingo. Gero, udaldera beharra dago eguzkia eta temperatura honak madurazio on bat izateko sagarrak, baina ez zion kalte hondirik egingo, hemendik aurrera. Beste aste bete egiten baduela denbora ona, eta handik gora euria, baina euria tamaina batean, noski. Egia da, ikusten nahi garen azken bola honetan zein aldetara jotzen duen, beti gogor ematen dio. Idorte jotzen badio, luze egiten da. Eta euria hasten bada, luze ere bai.
Hoxe da pixkat. Ongi Lander, bueno, aurrera goere udan sartuan gaude likan edongi pasatuko gara, eta ikusiko du ja sagarraz gainezka dagoen ja sagaztia, ez? San Juanak aldera ikusiko da, ja bertan gelditzen den sagarra, eta itxuroso dagoen orduan imagen polita batzuk hartzeko. Hori da, bueno, kibiaren tristura hori, sagaztenen alaitasunan bilakatzen den. Bai, ala ere jarraituko dugu kibiak kuidatzen, etorkizunean ere buelta ematen digun problem horreri eta ahalik eta bekin lan egiten. Oso ongi Lander, eskerrik asko beste bat arte. Eskerrik asko zeri, nahi duzen arte. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Doneztebetik Labaienera etorri gara, eta hemen gaude Juan Gamiorekin, hemen gaude bere terrenoan, bere mintegian, Zubialde patxakak badakizu Juanek ekoizten dituela. Eta Juan, oentxe uzkitan goxo gaude, ez dakit, zuretzako behar bada, denboraldi altuena, edo lan gehien izaten duzun sasoia pasatua da, eta pixo duen horrena sartzen naturan, ez? Bai, hoxe da, zeratzen zuen bezala, nik 15 bat egun hola nire kanpainari fuestin egiak itu nun, txestatzetik anta salmentak, salmenta lehenago, txestatze garaia, eta oain egia da, pixkot zaindu, eta pixko bat ahnasartzeko eta pixko bat deskantzatzeko garaia heldu zeiz bai. Bai, ez dakit Juan, pixka bat nola, urtengo ere negu hau, alarma egoera dela medio eta pandemia dela medio barraro joan da, ez dakit zure kasuan salmenta aldetik nola joan den, edo ze zeharkako ondorioak izan dituen? Bueno, salmenta egia dan adontongi, saldu dut adontongi, landare guztia saldu dut, bino lana askoz gehiago. Azkenean, COVID asuntu honekin eta mugak itxiek egondu dire, jende zintzun bildu, orduan nik eraman bat nioten, paketeri bidez, azkenean landare guztia saldu dut, bino landare bera saltzeko lan bikoitza, behar izan dut, bai. Bai. Ordu, pixka bat aldea batetik ongi, saldua dela dana, baina gero helduen urterako normalizatzen bada pixo gauza, atsegin hartuko zu pixka. Bai, ez azkenean aurtengo bezala, badire gauzak, lana askoz gehiago duzu eta ez dela erran dizut biablia, dauden kondiziotan askotan lan egiteko, ez? Bai. Ez dakite, pixka bat Zubialde patxakak ezagunak ari zara izaten da zure mintegia Euskal Herri osoan, da Euskal Herritik kanpo ere, izanen da oraindik baten bat despistaturen baten izanen du, baina patxakak zer da, Zubialde patxakak, zer da patxaka berez? Gogoratuko diogu. Patxaka guk adaten dugu mendiko sagar basari, sagar txiki bat eri, adaten dugu patxaka. Ordu nik, nahi mintegiri diot, Zubialde patxakak, basatit patxaka hori izena jadia, nik landarea sortzen dut, sagar landarea, nio basatiaren azitikan hasita. Ordu, mendien biltzen duen sagar basati txiki hori, azia beresten diot, azia ere egiten dut, behin sortutzen denean, txestatzen dut besteko barietatekin. Hori da, patxaka edo nire proiektua, motx-motxean esplikatuta. Bai, eta azkenean hor garrantzia du, baina hor indarra edo pixo bat sustraia botako duna da patroia, ez? Patroia deitzen den hori, zure kasuan bertako sagarratik azitik ateria, baina jendeak ez dut, bada aukera desbardin ere, ez? Orokorkin merkatuan, modu naturalean sortu ez dena, ze barietate izaten dena, edo ze aukera izaten da? Merkatua zabala da, nik sortzen du landarea aziti sortutakoa, zer da nizut, merkatuen badaude, lehenago sortzen zen aziti sortuteko landarea, eta gauzko egunean gehien mugitzen dena merkatuen landarea da klonala. Klonala da adaskatik sortutakoa. Eta oden badenean, batzuzu, 4 edo 5 variedade edo motakin edan edizut, klonalan badenean batzuk badirit enanituak, besteak ondiguak, besteak ondixoguak. Orduan, eta bakotxo batzu bere diferentziak. Enanitua jartzen baldin baduzun, 12 bat ustetako bizia hola duzu. 3-4 ustetara ematen hasitzen zaizu, bino, gero hori ez da bere buru eusteko kapaz, tutore hon bat behar du. Besteak M6a, M7a horiek dire, sagar ondo normala bat bezala. Bino, horien bizia da, 20 urte, 25 asko jota. Eta gero da bestia, frankoa, lehen araten zena frankoa aziti sortutakoa, bino gauzko egunin hori asko heldu da klonala. Eta gero bestia da, frankoa edo nik egiten dutena, bino basatirien azitik sortutakoa. Eta hau ematen berandu hasitzen da, bino, frutaren kalitatea, gaitzen dako fuestego eta bizi iraupena horiek lautan hori 1 urte inongo problemik gabe.
Zuk ekoizten duzuna da kalitate hoberena, ezaugarri berexena dituena, eta hor arazoa da askotan ere igual franko bat erosten duzulikan eta klonala delikan, ez? Ustez gauza bat hartu duzu igual, da, ez? Bueno, kontua da gauzko unean, normala da, askok ez dazkizkigu, ez gaude punta-puntan, eta informazio falta ere nik uste dut handio. Duen jende asko joaten da franko erostera, bino gauzko unean franko asko heldu da, frankoaren izenean, indarrak eta gauz bera ditu, bino klonala. Orduan, landare bat, ez baldin badago azitik sortua, klonala baldin baden, ja, bizia dago zengatiken, bueno, azitik sortutako baten, landare baten funtzionamentuak eta gauz guztiak desberdina direlakoz. Orduan, pues bai, zuk adantzun bezala, pues, jendiak ez daki erosta joaten da, bino, hori da, ez, asko klonal heldu da, hori da. Zure kasuan, sortzen duzu, bueno, patroia sortzen duzu, askotan ja jendeak eskatzen dizu, ez, nahi dut ja txertatzea, goikirik ezagize barietatekin, ez? Askotan sartzen dituzu ja txertatuak eta beste batzutan jendeak nahi du berak patroia erosi ez, eta gero berak txertatuko du etxean edo eserrian edo, ez? Bai, hori da, nik asko ekoizpen asko, ni nire barietatek iten txut, beste gehiena, pues barietatek jendik ze eskatzen duen, ze demanda dagoen gehiena, eta beste asko txertatu gabe saltzen dut. Jende askok, norberak bere klasia txertatzeko. Gero bat dut, izten ez dizuetan, minio, klonalan hori, osea, ez dago gaizki klonala jartzea, ongi dago jakinta zer jartzen duzun. Ze karakteristika etxun jakinta, da, arrunto ongi dago. Minio, jakinta ze gauzko eguneko sorpresa da, ez dakigula eta gero ez ustekoak eramaten txukula. Zure kasuan, ze adineko landareak saltzen dituzu? Bueno, nik saltzen dutena gehiena 3-4 urtekoa. Eta txertatu gabeak 2 urtekin, urte batekin ere bai. Hode biltzen ez, 4 urte bitazten goti beti hode biltzen ez beti. Bueno, ja txertatuak saltzen dituzulikan, ze barietate da gehien saltzen dena, ze eskaera dago? Gehiena neukua. Neukua, gero anisare bai asko, iparaldeen eta asko, eta goiztiatak ere bai, ero sagarrotako ere bastante, pixko generalin dentik, neukua gehiena. Hola, ekainak eta guantzenten sagar klase horietik eta hori gehiena bai. Eta txertatu gabea den hori, pedido hori esker egiten duenak, zertaz egiten du, zena izaten du? Eskaer hori egiten duena da, norberak bere barietateak txertatu nahi txulakoz. Bere itxin barietateak. Osea, badaude kriston barietate honak, baserri askotan direla kristonak, eta galtzen nahi dire. Ostras, adongoz politia da norberak bestako barietate horiek txertatzia. Nire hankan gainen, hori da. Pasadan astean ere ibili ginen berro alde hortan, da, sagasti bat landatu du, txertaketak egin ditu, eta aipatuzun, hemengo patxakatatik ere barietateak, bastango barietateak ere txertatu ditula, eta hori bilatzen da, bat bertan dagoela mantendu, pixka bat. Bai, hori zen da, Xabik bera, kriston proiektua du, eta bertako barietatekin, jode, montatu du sagasti bat, bizi guzirako. Oan lana, berak txertatzen egin du, barietateak bilatzen eta hori, maso menos egin du, nik hemen duten lana pixko bat barietate honak bilatu, eta, ostras, da kristona pustu hona hori, bai. Zure kasuan, salmenta hori nahi zu, bueltak asko ibili zarela, norainoz atera edo saldu dituzu zure frutarbolak, zure petxakak? Bueno, aurten asko, Pirineo Atlantiko iparraldean asko, gero hemen Euskal Herri mailan, Bizkaia aldin hori, eta gero ja, Espainian beko aldera eta Sori aldera eta oiterare pedidu asko, 10-12 bat landare, jendik nahi duelako ja aziti sortutakoa, eta bai, pixko bat denian pixko bat ebien ez, bai. Bai, eta ezakite, pixka bat zure ekologikoan ekoizten duzu, zure zejilloa, azkenean ziklo bat da, ez? Bai, nik ekologikoan ekoizten dut, eta ekologikoan nik egin bat, produktu garbi bat sortzeko, leheno sortzen zen bezala, gauz garbi bat eta osasuntsu bat sortzeko, eta bai, azkenean horrek, beste pauso batzuk eman batzuzu, gauza mantxoa joaten dire, naturarekin gehiago errespetatu bat duzu, gehiago ikusi bat duzu, pixko bat naturaren bidea gehiago segitu bat duzu, bestaldere egin baino. Bai. Ja, ekoizpen batekin daia salmentakin ja zenbatxo urte direola? Saltzen ari zarela ja kanpora eta... Bueno, ni ofizialki 4 urte hola, bai, minio, ja zanen jut, 15 bat urte proiektu hau kuajatzen hasi zenetik, pixko bat ideiak, ni esperimentatzen, eta
ez da gabetik egunera sortutako proiektu bat bai. Bai, hor ja poliki salmentarako ere esperientzia hartzen ari zara eta zu aurreratu bartzara beti, ez? Aurten badakizu zenbat salduzun, iaz ere, hurrengo urteko salmentere hor landatua duzuia, bere prozesuan doa, ez? Beti ere, bueno, entzindua jo martzara, ez? Bai, hoixen da, nien pixkot, más o menos nik estipulatzen dut, ze saldu edo hori, eta gero ja, pues, jendi ezagutu ala, klienteak inala, pues, joaten naiz salduz produktu hau, porque azkenean batut bezero asko, pues, sagasti handi indutenago, adun horiek ja ez dute gehiopatu, ba, minio, pues, berriak sartzen dire, jendia proiektu berriek txuna, bero beste asko, pues, urtero patzen txuna, gutxi batzuk, eta dentik, bai, minio, bete horretikan eginez. Bai, behar bada izan du da baritateren bat bertakoa dena, ez zenula gehiago ezagutzen edo ez zenula uste horrelakoa zenik, eta bueno, jendearen eskaeran arabera edo gehiago indar gehiago hartu da zuregan? Bueno, ni barietateak izautzen ditun, minio, jendeak eskaerakin azkenean eramantxite barietate batzuk, jendean exigentziakin, ostras, barietate batzuk punta-puntan edukitzea. Jende asko baitu exigentzik, asko nahi du aguantatzea, ez du nahi legaztu izatea, eta karo, adun ja sagar mota askotan kriba bat iten duzu, eta kriba hortan, ostras, ja gelditzen zikizu barietate on batzuk punta-puntan daudenak. Bai. Euskal Herri mailan badakigu, bueno, sagardoak zer nolako indarra duen, eta bueno, danak nahi dugu sagardotegitara joan eta bertako sagardo edan, bertako barietatetik ateratako sagardoa, ez? Bai. Sagardotegiak hori ere badakite, eta nahi dute, ez? Beraik ere behin landaketa berriak egiten dituztelikan urtetarako egin, ez? Ez hemendik 10 urtetara berriz ere landatzen aritzeko, ez? Bai, azkenean sumatzen duzuzuk hori ere. Bai, mantxo, dentiken badago, jende asko badago, epe motzerako egin nahi duna, eta listo, eta produkzio asko, eta beste asko daude, epe luzereko egin nahi dutena, eta sagastiri bere bidea eta bere denbora utziz egin nahi dutena. Bino, gero, kalidadea bihurtzeko apustu egiten dutenak. Bai, klima ere ikusten dugu, sagasetarekin ere lehen ondu gara aurretik, geroz eta klima estremoagoa direla, ez? Iduarretik joaten delikan epe luze egiten du, euri hasten delikan ez du geratzen, hotzak pixka bat. Bai, azkenean kriston alti baju dire, guk adopa patu eta iten txugu, ez? Nio, karo, landarik kriston estresa sortzen dio. Eta, aurten bera, izotzak arron berantak, eta, karo, ostua eta lorin daudinak, eta Karo, klima estremu dire, bestalde, en cambio, niretzat aurten, pixkot idoa doa joan, txestatun dako, kriston bentaja da, idoa joatea, karakola eta barik erdier ez dire ibiltzen, orduan, txestu ernatzeko denborin, ez dite jaten, zaila ekilibrio ere goz baten dako honestena, bai, hori baiz, hortan arazo hori duzu, klimak kriston desfasik badire, bueno, idoaztia, gero kriston golpeik, bai. Bada jendea ere, gero, etxe ondoan, baserri ondoan, dena urte batzuk, frutarbolak landatu ditunak, eta nik fruta ez dut argazketan ikusten duten hemen, eritasun arrautzen dit, eta pixot itzala egiten badu, konformatzen naiz horrekin, da nahikoa. Barietate kanpotik ekarritakoak edo landatzen dituenak, gaitza hartzen du beti ere, eta zaila da ez. Bai, hori da alde batetik, gero nahi jende asko dortzen zait, eta jode, sagat batu eta belian batzeretek. Eraten dut, jode, kontuan leheno, baziren, etzen bat bakarriken, bazen gehiago, salbatzen ziren gehiago. Karo, belianen dizutela, baduzun patzen ere, ez duzu zanen. Denezin da, honekin lan egin behar da, mantenimentu egin behar da. Hoi da, azkenean. Bai, baina gaitzari aurre egiten diola isago nabaria da, ez? Indarri godula, ez duz gusirik. Ez du deusek usteko horigan. Oain loretan daudelikin bera, loriakoa jatzeko bera, ez du deusek usteko horigan. Nera bolak bera, nigan angoian txut, belagin, bat txut kuadrilla, ja badire holko tronkoa, dozenat ustekin, ez dute goroliu deusek garbi-garbik, eta ez du deus ere eskorri eta deus ere ematen, eta beste egozin sagasti klonala bat joaten zera, eta dena likenaz betik daude. Eta, en cambio, bera aziti sortutakoa garbi-garbi da hor. Bai, eta harrak eta ez dio atakatzen hola, ez? Bueno, harrak atakatzen dio, hori bai, harrak atakatzen dio, harrak atakatzeko duk ustekoa, zer lekutan zaude, nik hemen ez dita amesta atakatzen, han basua ondun dauket, orduan txorikta jaten dute. Beste gaitzak egia den, nik ez dut problemiken. Bai. Ongi joan ikusten du zure martxa eramaten duzula, eta ustetik urtera dela da, ez? Gero ez da ezagutzerak gehiago eman,
jende guztiak nahi dugu frutarbolen bat landatu, etxeko frutarbolara joan, fruta hartuta jan, eta bueno, beti ere jendea izanen dela seguru naiz, eta zu horren izan dara, ez? Bai, egia da, bai. Azkenean zuk atantzun bezala, jendia badago, estimatzen nahi da lurrak etorri, eta bertako fruta, bertako barazkik, eta gu hortxe honen gara, pixko jendiari servizio hori emateko. Bai, eta ea noiz betiko feriak irikitzen dituztenez, lurraldetatik alde batetik bestera mugitzen garen, eta zurentzat garrantzitsua da, ez? Horrelako feria handi hoietan, jende asko biltzen dena, eskaparate handia da. Bai, azkenean etzat, nik sortzen dut produktu bat, nire produktua leku zabalera zabaldu bat dauket. Azkenean, jendean gana etzeko eta niretzat adont importantia da feritan egotia, jendikin esplikatzeko, eta azkenean paketeri bidez eta saltzen dat hori, salmenta hotza da. Jendire esplikatzeko eta hartu eman hori, eta besterik ezpaldin bada, hoixen da. Bai. Itzongi joan, disfrutatu da berri honetaz, pixu gain lasaiago zabiltzala, eta gero etorriko da bertzeeten horea, hortzak estututa lan gehiago egitekoa. Eskerrik asko. Zuberimi, Iñaki. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta udaberriko eguraldi zoragarri honekin agur esaten zaituztegu datorren saio arte. Ongi segi! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.